Proiekton lehiaketan helburutakoa da proiektu zientifiko-teknologikoa kalera ateratzea. Aurten 3. edizioa da. Hain zuzen, 30 proiektu izan dira aurkeztu dianak, eta denea 8 bat ikastetxe etorri dira, bai Gipuzkoatik eta Bizkaitik eta baita Arabatik ere. Eta orduan, behan dago ispilu bat, en realidad bakarrik dago bat. Gure apostua proiektuetan oinarritutako metodologiari bultzada bat ematea da. Azken finean ikusten dugu arbelatik atera eta ikasleak eurek bertan protagonista izaten badiela beraien ikaskuntza prozesuan askoz ere emaitza hobeagoak lortzen direla. Pixka demostrazio moduan, askotan pasatu zunean. El tren se nos estabilice, ¿no? Luego tenemos el blanco, los puntos fijos que irían al chasis. TB-Bot lehiaketa azpimarratuko nuke dela robotikako lehiaketa bat. Hau ja zehatzagoa da eta hain zuzen marra jarraitzen duten robotak aurkezten dira. Eta egin behar duena du ahalik eta azkarren bere lehiakidea harrapatu. Urtean zehar landutako proiektu bat izaten da normalean eta eurek hasieratik, zerotik nolabait esatearren garatutako proiektua izaten da.